askotan entzun izan diot, eta berak gaurko hitzaldian aipatu du, ba, besteak beste, erakunde publikoen eta euskalgintzaren gizarte eraginen arteko elkarlana sakondu behar daukagula. Eta asko daukagula hor egiteko. Orain arte, seguronez, ba, paralenoan joan diren, gehiagitan paralenoan joan diren bideak izan direla, eta elkarlana eta adostasuna ba, ezinbestekoa dela hor ere biltzea eta indartzea. Besteak beste importantea izango da baita ere, horren aurretik, euskara liskar politikotik ateratzea, eta guztiok egin beharra dugu esfortzu bat, eta nik aur konpromiso hartzen dut. Hizkuntza kontuetan behintzat, batzen gaituena, banatzen gaituena baino gehiago delako. Euskarak hizkuntza estrategia nazional adostua eta akordio soziopolitiko zabala behar ditu urrengo belaunaldiari begira.